Grabatzen ari garen unean gaueko 11 izateko minutu bat falta den honetan, Celtak eta Realak eSports Ligan jokatu duten 21. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena txuri-urdinentzat izan da, huts eta bateko emaitzarekin, eta honen bestez, bigarren garaipena jarraian eskuratu dute Imanol Alguazilenek. Gaurkoan, gertakizun, hainbat aldaketa egin behar izan ditu Imanolek, baina lehenengo eta behin gogoratu dezagun, Celtak irabazi egin ziola Valentziari Errege Kopako kanporaketa hori, eta Realak ere irabazi egin ziola Osasunari Errege Kopako kanporaketa, bere kasuan sadarren biek alabiek etxetik kanpo Balentria handiko garaipenak eskuratu zituzten, eta gaurkoan beraz, Balaidosera Celta behar bada favoritoxeago iritsi da, baina Realak ez ustekoa eman du eta gutxeta bat irabazi dio Celtari. 11koak errepasatuko ditugu, Imanolek orain artean egin duenarekin ez du zer ikusirik Realaren 11koak, Celtarena ohikoagoa da, 4-4-2ko sistemarekin irten da Rafa Benítez, Vicente Guaitak jokatu du gaurkoan ATP-an, ez du Iban Bilarrek jokatu, Oskar Mingueza izan da eskuine galetik, lauko lerroan, ezkerre galetik Manu Sánchez, atzealdearen erdialdean Unai Núñez eta Carlos Domínguez. Carlos Domínguezek norgehiagoka hasieran, gero aipatuko dugu sakoinxeago, baina arazo handiak izan ditu, Sadik eta kontrolatzerako garaian. Zelai erdian Tapia eta Dotor izan dira, hegaletan Miguel Rodríguez ezkerraldetik eta Luka de la Torre eskuinaldetik, eta goian Iago Aspas eta Estra Larsen. Iago Aspas gaurkoan gakoetako bat izan da. Gakoetako bat noski Celtaren kalterako izan ere, oso gutxi parte hartu du, hor goian beste referentzia batekin jokatzen duenean, ez da eroso sentitzen Aspasek askoz ere joko gehiago behar du, jokoan parte hartze gehiago batez ere, eta gaurkoan ez du halakorik eduki eta hor asko kostatu zaio Celtari. Realak berriz esan dugu oso ezoiko 11koa, 3 erdiko atzelarirekin, bai jaun Andreok, 3 erdiko atzelarirekin jokatu du Imanolen taldeak. Remiro izan da ATP-an, kopan itzuli zen, gaurkoan ere berriz titularri izan da. Aranburuk jokatu du eskuine galetik, baina kasu honetan eskuine galeko jokalaria aurreratu moduan, egia esan oso ongi jokatu du gaztea, gaurkoan izan du debuta ligan, gainera hasieratik, konpromezu oso zail batean, testu inguru oso zail batean, eta hala ere bikain erantzun du. Haien izan da, gero aipatuko dugu, naiz eta Realak irabazi haienen albistea gaurkoa zorigaiztokoa izan baita, haienei jokatu du ezkerre galetik, eta atzealdearen erdialdean Pacheco, Lenormand eta Zubeldia izan dira, haien ezkerre galeko jokalaria aurreratu moduan. Gero, 3ko lerroa zelai erdian Turrientesek, Olasagastik eta Brais Mendezek osatu dute, Brais Mendezen norgehiagoka ikeragarria izan da, beste behin ere, eta goian Umar Sadik eta Jon Maguna zelaia izan dira. Hasieratikan ikusi da Realak norgehiagokaren kontrola eduki nahi zuela, behar bada pentsa zitekeen taldean ekatuta egoteak eta abar joko aldaketa bat ekarriko zuela, baina ez da halakorik izan inondik inora ere. Hasieratik Imanolen taldea baloiarekin protagonista izan da, hori bilatu du, Olasagastik oso ongi bete du Martin Zubimendik bete hori duen postu privilegiatu hori, Beñat Turrientes ere bikain aritu da, oso ongi bai lauko postu horretan baita erasoan baloia eramaterakoan ere, lehengoan Osasunaren aurka jokatu zuenean minutu oso onak egin zituen, eta gaur horren beste egin du jokalari beasaindarrak. Horrez gain, Brais Mendez, zer esango dugu Brais Mendezen inguruan, ze jokalari daukan Realak hor, Brais Mendezekin eta 11. minutuan sekulako gola egin du, areaz kanpotikan, baloia jaso eta ez du bitan pentsatu, Guaita pixka bat aurreratua ikusi duenean, sekulako zartakoa eman dio, baina indarra baino gehiago efektoa eta kalitatea, bere kalitatea ipini dio, eta sekulako gola egin du Brais Mendezek. Realari oso ongi ipini zaio norgehiagoka, baina oraindik ere oso luzea zen. Halere, esan dugu, Celta gaurkoan
ez da bat ere finibili. Carlos Dominguezek hor arazo handiak eduki ditu atzealdearen erdialdean, hor baloia ateratzea pixka bat kostatu zaio, horregatikan nik uste gerora Rafa Benitezek ere sistema aldatu du, izan ere Renato Tapia atzealdearen erdialdean ipini du, erdian, Carlos Dominguez eraman du ezkerrera, eta Unai Nuñez eskuinaldera, eta gero hegaleko aurreratu moduan Oscar Mingueza eta Manu Sánchez ipini ditu. Manu Sánchezek bai joka dezake hor Osasunan ere tarteka Arrasatek askatasun handia ematen zion, batez ere hegaletatikan eta igotzeko, baina Mingueza ez zait iruditzen hor jokatzeko jokalari bat denik, eta alde horretatikan bai behar bada Carlos Dominguez babesteko egin duela sistema aldaketa hori entrenatzaileak, baina ez zait iruditu eta hortikan aurrera Reala oso eroso sentitu da. Nagusi zen zelai erdian, batez ere Turrientesek, Braisek eta Olasagastik sekulako norgehiagoka egin baitute, Jorander Olasagasti ere pentsatzen genuen gaur jokazezakeela eta alaxe izan da, hasieratikan jokatu du, eta egia esan partida oso ona egin du. Jorander Olasagastik beste behin ere ipini duenean bete du bere funtzioa, eta horregatikan Reala nagusi izan da zelai erdian, eta naiz eta ez duen aukera garbi gehiago sortu lehen zatian oso eroso aritu da, eta Zelta oso kamuts. Iago Aspasek askoz ere askatasun gehiago behar du, oso lotuta aritu da, hor erreferentzia moduan ipini du Benitezek, eta gaurkoan benetan ez duela asmatu Rafa Benitez entrenatzaile handiak norgehiagoka planteatzerako garaian. Bigarren lehen zatian, 37. minutuan Realarentzat zorigaiztoko albistea iritsi da, kasu honetan haienek lesio larri bat izan du, erori eginda eta berehala belaunean jada ia erdinegarrez zegoen, segituan eskatu du aldaketa Etxauriko ezkerreko hegaleko jokalariak, eta benetan jada Realak nahiko arazo espazituen lesioekin, orain beste bat gehitu zaio, gainera larria dela dirudi, eta hemendik kirolunea kanal honetatik, dakizuen ez estimu handia diogu haien Muñozi, eta benetan errekuperazio azkarra opa diogu, baina azkarra baino hobeto ona izan dadila, eta ongi eta osasuntsu itzuli dadila. Kieran Tierney atera da haienen ordez, horre Alex Remiro ere ikusi dugu, nahiko ukituta, Imanol Bera ere haienekin joan da aulkitxoan edo etxoan eraman dutenean aldageletara, eta hor Tierney atera da eta bete du ongi bere lana, eta hori izan da lehen zatian nabarmentzekoen dagoena. Gero bigarren zatian, segituan egin du aldaketa Imanolek, Elustondo atera du Aranbururen ordez, Aranburuk norgehiagoka ona jokatu du, noski behar bada oraindik ere urduritasunak eta konfiantza faltak eta lehen mailan jokatzea edo lehen RFF-en jokatzea ez delako berdina, baina hala ere oso ongi bete du, nik uste Imanolek ipini dion funtzioa ere ongi ulertu duela Aranburuk, eta benetan norgehiagoka ona jokatu du eta sentsazio onak utzi ditu. Aritz atera da ordea, izan ere lehen zatian Aranburuk txartel horia ikusi du, eta bigarren zatia baldintzatua jokatuko zukeen, eta Aritz sartu denean beste norgehiagoketan, baino erosoago ikusi du ez, egia Zeltak esan du ez duela, ia kilimarik egin, eta gero berandu egin ditu gainera aldaketak. Rafa Benitezek Minguezak kendu du, hor Minguezak ez zuen ezertxo ere pintatzen, Reala zegoen bezala, Reala irabazten ari zela, eta Zeltak golaren bila joan behar zuenean, Minguezak ezin duzu hor dipini, eta Carlas Pérez sartu du logikoa den moduan, muturreko jokalari azkar bat, barruraka ere ongi aritzen dena, jaurtiketa ona duena, logikoa. Eta bestalde berriz, Hugo Álvarez atera du Iago Aspasen ordez, esan dugu Iago Aspas gaur oso deseroso aritu dela, ez dio Benitezek besteetan ematen zion askatasunikan eman, berak ere ez du asmatu nola jokatu, eta hori benetan Realarentzat arnasgune handi bat
izan da, eta Hugo Alvarez atera denean, gaztea saiatu da, azken norgehiagoketan minutuak ematen ari zaio Benitez, saiatu da gaztea, baina oraindik ere zertxo baite falta zaio noski lehen mailarako, eta azkenik Miguel Rodríguez kendu du Dubikasen ordez, Miguel Rodríguezen norgehiagoka ona jokatu du, Zelta gorokorrean ez du norgehiagoka ona egin, baina Miguel Rodríguez behar salbatu zitekeenetako bat bezala kontsidera daiteke, eta gero Dubikas sartu da beste goleatzaile bat, baina hauek ere ez dute lortu Zeltari aurpegirik aldatzea. Eta gero Oiartzabal eta Mikel Merino zelairatu dira Maguna Zelaia eta Ola Sagastiren ordez, benetan Maguna Zelaiaren norgehiagoka ona izan da, parte hartzaile aritu da Ibartarra, ia gol bat ere sartu du Borraoko zuloan, baina ez da barrura joan, eta bestalde Jonander Ola Sagasti honek ere norgehiagoka oso ona jokatu du, batez ere erasoan asko eman dio, horrez gain Jon Aranbururi ere ikeragarri ongi lagundu dio estaldura eginaz, benetan gaur Jonander Ola Sagastiren norgehiagoka batez ere defentsan ikeragarria, ikusgarria, erakustaldia eman du. Eta Oiartzabal eta Merino zelairatu dira, taldeari pixka bat oreka emateko, eta Oiartzabalek hor izan du aukera bat, baina oraindik ere ikusten da, behar bada ez dela lasterketa horietarako behar bezala errekuperatu Eibartarra. Bestalde Jailson eta Suedeberge sartu dira atzealdean, eta hor Delatorre eta Larsen kendu ditu. Delatorre kentzean iretzako pekatu handia izan da, eta pentsatzen dut behar bada astearteko norgehiagokari begira izan ere, Zelta jokatzen hasi denean, hau da Dubikas, Carlas Pérez eta Hugo Alvarez sartu direnean, hau da Zelta hor hasi da pixka bat Realari kilimak egiten, Reala pixka bat atzealdean ere sartzen, hor Delatorre zen pixka bat Zeltaren bi jaurtiketak Delatorrek egin ditu. Zeltak atera egin dituen bi jaurtiketak eta kendu egin du, nik uste asteartera pentsatzen alere, eta gero Zakarian atera da Turrientesen ordez, Turrientesek ere erakustaldia eman du oso norgehiagoka ona jokatu du Beasaindarrak, batez ere baloia gidatzen duen segurtasuna, metroak aurreratu, Realaren zelaia zenbat zabaltzen duen, baina Turrientesek pieza oso garrantzitsua Imanolentzat, eta Zakarianek ez du ezer handirik egiteko aukerarik izan ere, bera atera denean jada Realak ez zuen hainbesterainoko jokoaren kontrola. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, Realak garaipen oso garrantzitsua eskuratu du, une honetan ikusiko dugu, bitaldeak nola geratu diren, 21. jardunaldi honen ostean, Reala 6. 35 punturekin daukagu, eta Zelta berriz 16. 17 punturekin jaitsieratik 2 puntutara. Aste artean berriz ere elkartuko dira bitalde hauek, oso bestelako norgehiagoka izango delakoan nago, baina hori ere hemen kontatuko dizuegu. Bitartean ongi izan, agur.